Ongi etorriak osasuntsu eta pozik programara. Gaurkoan estresaren kudeaketari buruz hitz egingo dugu eta horretarako Ibon Gurrutxaga medikua dugu gurekin. Kaixo Ibon. Kaixo itxaso berriz. Zer moduz? Oso ondo. Ongi. Gaur estresa. Bai. Estresatuta gaudela, ez? Gizarte hontan, hemendik harat egunero. Zer egin dezakegu? Estresa pixkat kontrolpean eukitzeko. Bueno, lehenik eta behin identifikatu, ez? Estres hori eragiten diguten situazioak edo faktoreak, askotan lana izan daiteke bat, familia, lagunak, ez? Bikotea. Baina, baita badaude ariketa batzuk edo egin ditzazkegunak, estres hori jeisteko edo, bai. Kontrolpean izateko behintzat, ez? Hori da, bai. Eta ze ariketa edo erlaxazio teknika erabilitzazkegu? Adibidez, arnasketa sakonak egin, beste programa baten hitz egin nuenez, nola egin ditzazkegun luzaketa batzuk esnatzean edo lanean, luzaketa horiekin baita tartekatu arnasketa sakon batzuk, erlaxatzeko, ze ikusi da arnasketa sakon hauek egitean erlaxatzen garela, kortisola jaisten dela, eta onurak dituela gure osasun mentalean eta baita osasun fisikoan. Eta estres kronikoa nola sortzen da edo nola ekiditu dezakegu? Sortu orokorrean badaukagulako situazio bat eragiten duena estres bat, eta azkenean situazio horretatik ezin garen ez atera, gure gorputza estres kroniko bat jasaten hasten da, ez? Nola ekidin? Lehengo izango litzateke situazio horretatik atera, ez? Lanaz aldatu edo gure buruarekin hitz egin arazo hori aztertzeko eta ekiditeko, gure bikotearekin hitz egin, eta baina baita badaude, esan dizudan moduan, ariketa batzuk, arnasketa sakona, mindfulnessa, kirola egitea, lagunekin erlazionatzea, naturara ateratzea, eta barrez. Gero, baita ere, orain nik uste ezagit pantailengatik edo zergatik, baina haur eta nerabeen artean gero eta estres maila altuagoak daude. Hori ere nola ekiditu dezakegu? Pantailena arazo oso handia, ikusten dugu arazo oso handia izaten ari dela, aspektu desberdinetan edo maila desberdinetan eragina daukalako, ez? Estresan, antsietatean, baita gorputzean edo, ekarri ditzake arazo oso handiak nerabearen bere autopertzepzioan edo nola ikusten diren, ez? Aktorekin, konparatzen direlako eta hori ekiditeko ordu edo minutuak neurtu behar ditugu eta gutxitu behar ditugu. Badago izen bat, ingelesez esaten duena, hori egin behar dugula, gurekin, hau da, helduak jeitsi behar dugula pantailen erabilera, baina baita nerabeek eta aurrek. Eta orduan, horrela borobiltzeko, zeintzuk izango lirateke gomendioak edo estres hori kontrolpean izateko? Arnasketa sakonak egitea, luzaketekin, kirola egitea, baita saiatu situazio horietatik ateratzea, eta elikadura baita influentzia oso handia dauka, edo lotarako orduak, nahiko txolo egitea baita ere, ez? 7-8 ordu gutxienez egunero. Mila esker, Ibon, honekin geratuko gara informazio honekin, Zuri. Eta ea lortzen dugunez estres hori kontrolatzea. Horixe. Mila esker. Superelikagaiak edo elikagai nutrientez beteak dira eta osasunaren prebentzioan funtsezko rola jokatzen dute. Elikagai hauek ohiko elikagai batzukin alderatuta nutriente eta antioxidatzaile ugari dituzte eta horrek hainbat onura ekartzen du. Osasunaren defentsa hobetzen dute. Superelikagaiak hala nola berde lehorrak, frutak, fruitu lehorrak, haziak,
eta arrainak antioxidatzaileak, bitaminak eta mineralak eskaintzen dituzte. Gorputza babesten duten eta gaixotasun kronikoak prebenitzen laguntzen duten elikagaiak. Hidratatzea eta hesteen funtzionamendua hobetzen dute. Elikagai hauek zuntza eta ur eduki handiak dituzte, eta horrek digestioa erraisten du eta hesteen osasuna zaintzen laguntzen du. Inflamazioa murrizten dute. Superelikagai batzuk, hala nola, kurkumak antiinflamatorioa naturalak dira, eta horrek giltzurrunetako edo artikulazioetako mina eta onaz eta tensioa murrizten laguntzen du. Adibidez, naranja, frambuesa, eskarola edo antioxidatzaile aberatsak dituen kalea superelikagai arruntak dira eta horiek eguneroko elikagai plangintza batean sartzea lagungarri izan daiteke osasunaren prebentzioan. Superelikagaiak eguneroko elikadura ohituretan txertatzea funtsezkoa da osasuna babesteko eta gaixotasunak prebenitzeko. Oraingoan dieta mediterraneoa eta haren osasun onurei buruz solastu behar naiz. Erran dieta mediterraneoa gure osasuna eta batez ere gure bihotzaren osasuna zaintzeko modurik atsegin eta eraginkorragoenetako bat dela. Zein dira bere onura nagusienak? Sasoiko fruta eta barazki ugari edukitzea, oliba olio birjina izatea, zereal integrala kontsumitzea, lekalea kontsumitzea, frutu lehorrak eta arrain urdinak ditu ardatz nagusitzat. Haragi gorria eta gatz kantitate handiak eta elikagai ultraprozesatuak berriz gutxitan agertzen dira dieta mediterraneoan. Zer onura ekartzen dizkigu honek orduen? Ikertzaile askok frogatu dute kolesterola jautsi egiten dutela, arterietako antura murrizten dutela, hau da, arterietako estutasuna edo infartoak eta saiesteko hauek murriztu egiten dutela, hipertentsioa kontrolatzen laguntzen dutela. Guztia, bihotzako gaitzak, infartuak, iktusak, arteriosklerosia, adibidez, prebenitzeko oso garrantzitsuak dira. Oliba olioaren gantz osasuntsuek eta barazkietan dauden antioxidatzaileek funtzio erabakigarria dute hauetan. Orduan, nola sartzen alditugu gure dietan eguneroko menuan produktu hauek? Adibidez, gosarietan, ogi integrala, oliba olioarekin, edo tomate purea eta aguakatearekin egindako nahasketa bat, eta ogi integralean jarri. Gero, barazkietan, barazki eta lekalez osatutako ensalada bat adibidez, eta ondoren arrain bat plantxan egina. Eta afarietan, barazki krema bat eta frutu lehorrak. Eta postretarako, noski, fruta freskoa. Dieta mediterraneoa ez da bakarrik jateko modu bat, baizik eta bizitzeko filosofia bat da. Osasuntsu jateaz gain, elikadura lasai eta kontzientea bultzatzen du, eta gure ingurukoekin maila partekatzeko plazerra berreskuratzen laguntzen digu. Pres militarra edo sorbaldeen presa. Ariketa hau, sorbaldeen bultzakaden barruan sartuko genuke orduan da. Erabat, jarriko dugu pisua hemen justo sorbaldeen gainean, jarrituko gara gure finalidea baldin bada, helburua baldin bada, pesak eramatea gora, jarriko ditugu eskumuturrak eta besaurreak vertikalki. Eta hemendik egingo dugu gora eraman, gora, eta hemen pixka bat rotazioa bilatu. Hemendik gero, bueltatu bere lekura. Hemendik, gora eta behera. Ariketa ez da zaila, baina mobilitate atletikan baditu bere gauzatxoak. Albuz ikusten bada,
sorbaldako mobilidadez baldin badago oneraltzeko egiten dena konpentsatu ipurdia atzeratzen eta bizkarra parkeatzen. Eta hori ez da egokia, orduan nukleoaren estabilitatea galtzen dugulako. Orduan, hemendik egin behar dugu ondo ipini, zuzen, estutu ipurdia, fuerte, eta hemendik gora, pam, eta behera. Eta saiatu behar gara beti gure korearen eta bizkarraren neutralitatea mantentzen. Ez baldin bada posible mantentzea neutralitatea, aurkitu beharko dugu beste variante bat. Normalean, barrarekin landmine egitea edo banko batean eserita erabiltzen da. Regresio bat, mobilitate falta baldin badago, da erabiltzea banko bat mobila, respaldoa altxatzeko, baina ez behin badukazu, step bat erabil dezakezu. Hemen ipini, horrela ipini, eta hemen badukazu sorbalda bizkarra apoiatzeko, eta hemendik egiteko presa, eta ez daukazu erabat zuzen jarri behar, buruaren gainetik jarri behar, baizik eta zade pizka bat aurretik. Errazten mugimendua. Hemendik gauza bera, mugimendu bera bilatzen. Orain, pektorala landuko dugu. Pektorala aurreko partean dago. Pektorala dortsalarekin erlazio handia dauka. Eta askotan, pektorala eta dortsala tensio askorekin izanen bada, gure sorbaldak aurreratu egiten dira. Eta hola jarri egiten naiz. Zer gertatzen da? Txepa pixka bat ateatzen dena. Orduan, behar duguna da hauek landu, beste ariketa batzuekin elkartuta, gure sorbalda onura duen postura izateko. Orduan, pektorala, esternoia, klavikula eta sorbaldaren ondoan dago. Orduan, ikutu dezakegu hemen goian dagoen ezurra, klavikula dela, ikutu dezakegu hemen erdian dagoen ezurra, esternoia, eta ezurtzo bat hemen aurrean sorbaldaren parte izanekoa. Haien artean jarriko dugu pilota, kontuz izan ezurrak ez ukitzen. Paretaren aurka jarriko da gara, eta pilota pektoralean jarriko dugu. Eskua atzeko partean, lumbareetan, edota zuzen eta irekita. Nahiago dut hola jartzea. Eta hemen masaje txikit bat eman dezakegu. Hola, denbora bat pasata, egingo duguna da, min gehien daukagun lekuan, minututxo bat edo 2 minutu utzi pilotaan. Hau egiterakoan eta dortsala makilarekin egiterakoan, ikusiko dugu nola gure sorbaldak hobe mugitu dezakegun. Musikaz ari garenean, beti pentsatzen dugu musika klasikoan eta bar, baina musika horiek ez dira horren lasaigarriak, bai? Musikaz lasaigarrietaz ari garenean, musika espezifikoetaz ari gara, eta horretarako aplikazio asko dago, zerrenda asko daude, eta hor hausnarketa egitea, batzuk entzutea eta bar, eta egokiena guretzat dena aurkitzea oso gainera prozesu polita izaten da, eta gero oso onuragarria. Musika lasaigarria ari garenean, zergatik esaten dugu eragin positiboa duela eta estresaren kontra egiten duela. Alde batetik, bai serotonina eta bai dopamina sortzen dituelako, eta horrek gure sistema parasimpatikoa aktibatzen du eta beraz lasaitu egiten gara.
Gero gainera ere bai, sortzen dira beste neurotransmisore batzuk, adibidez endorfinak, ez? Eta horrek sortzen du, gozotasun sentsazio bat eta lasaitasun sentsazio bat. Egiten duguna da gure nervio sistema auditiboki, ez? Edo entzumenetik lasaitu. Gainera, beste eragin fisiko batzuk dauzka ondorio moduan, eta da adibidez, bihotz taupaden maiztasuna jaitsi egiten dela, eta orduan gure odola ere polikiago joaten da, eta gure odol zirkulazioa ere lasaitu egiten da, bai, presioa eta tentsioa jaitsi egiten dira. Eta, askotan buruari bueltak ari garenean, eta gauza askotan pentsatzen ari garenean, musikan zentratzeak lortzen du, distrakzio moduko bat, ez? Eta denbora tarte batez, buruari bueltak ibili beharrean, hor zentratzea, eta lasaitasun ezartzea. Horrek ez eragiten du ondorio moduan, hau guztia hartuta, gure aldartea hobetu, lasaiago egon, pozik, energia gehiagorekin, eta bar. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.